Eguerdion deizuela komisaldegian hildako Eladi Endiaieren heriotzaren urteurrena da gaur eta Iruindarrek omenaldia egin diote. Udaltzainek eraman zutenean konorterik gabe zegoen eta handik ordubetera komisaldegian hil zen bihotzekoak emanda. Galderak oraindik airean segitzen du, zer gertatu zitzaion tarte horretan, eta herritarrek justizia eskatzen segitzen dute. Besterik ere izan dugu gurean gaur eta titularretan aurreratuko dizuegu. Carles Puigdemont presidentea ostegun arratsaldean joango da senatura Kataluniako erakundeak babestera. Espainiako gobernuak 155. artikuluaren aplikazioaren bitartez Kataluniaren kontra hartutako neurriei nola erantzun erabakitzeko osoko bilkura ere ostegunean egingo dute Kataluniako parlamentuan, eta ordutegia presidentearen agendara egokituko dutela aurreratu dute. Ostegunean hasi eta ostiralean amaitzea aurreikusten dute, eta testuinguru horretan sar liteke independentzia aldarrikapenaren botazioa. Inigo Urkulluren iritzi artikulua dakar gaurko The Guardian egunkariak, nazioak Europaren eraikuntzan izenpetu du testua, eta Kataluniako auzi politikoak Europako batasunari eragiten diola, azpimarratu du bertan lehendakariak. Nazio proiektuari dagokionez, Katalunian, Euskal Herrian eta Espainiako estatuan ikuspegi ezberdinak daudela eta gehiengo sozialaren babesa duen borondateen arteko gatazka bat dagoela aitortu behar dela esan du, eta berretsi du bere ustez konponbidea negoziazio eta akordioaren bidetik iritsiko dela. Egoera nahasi egin zaio, Araba, Bizkai eta Gipuzkoako lehendakariari. Izan ere, Gobernu Kontseiluak gaur onartu du aurtengo aurrekontu proiektua, eta legebiltzarrean aurrera egin dezan, ezinbestekoa izango du PSE gobernukidearen babesa ezezik beste alderdiren batena. Orain arte, PPren aldeko botoekin konta bazezaken ere, Kataluniarekiko hartzen duen jarrerak baldintza lezake hori. Hori da behintzat, azken egunotan PPko buruzagiek ohartarazi diotena. Yo muestro mi preocupación. No es tiempo de ambigüedades de los nacionalistas. Es tiempo de claridad que dé certezas a la gente en Euskadi. Mucho cuidado con todos aquellos que desean que ese conflicto y esa bronca se traslade también al País Vasco. Etxerat lagun kanpaina jarri du abian Euskal Presoen senideen elkarteak. Presoen laguntza juridikoaren eta osasun asistentziaren ardura beren bizkar hartzen dutela adierazi dute, eta Euskal gizarteari laguntza eskatu diote erronka honi kolektiboki aurre egin ahal izateko. Bestalde, Eusko Legebiltzarrean agerraldi sorta eskatu dute gaur EH Bildu eta Elkarrekin Podemosek Euskal espetxe eredua diseinatzeko. Behin espetxeen transferentzia gauzatuta, Araba, Bizkai eta Gipuzkoan ezarri beharreko kartzela ereduaz eztabaidatzen hasteko. Jone Goirizelaia eta Juan Luis Uriak azaldu dutenez, kartzela sistema, neurriak eta lehentasunak zehazteko. Ostalaritzako akordio markoaren inpugnazioaren aurka mobilizatu dira gaur herritarrak, ELA eta Labek deituta. Giza katea egin dute Eusko Jaurlaritzatik Justizia Auzitegi Nagusiraino, Komisiones Obreras eta UGTek aurkeztutako helegitearen epaiketa hasierarekin bat eginez. ELAk eta Labek antidemokratiko eta antisindikala jo dute EAN 17% ordezkaritza duten bi sindikatu hauen jarrera. Patronalak Komisiones Obreras eta UGTrekin elkarraltu eta milaka langileren enplegua prekarizatzeko saioa salatu dute. Sektoreko langile gehienak emakumeak dira eta lanaldi partzialaren arazoak ezezik lan baldintza miserableak pairatu behar dituztela adierazi dute. Jon Fernandez eta Xavier Martin Berriako kazetariek gaia aztertu dute Ekonomiutuan. Ostalaritzaren Euskal Esparru akordioa epaitegietara eraman dute azkenean, Komisiones Obrerasek eta UGTek eta datorren asteartean hasiko da epaiketa Bilbon. ELAk eta Labek eta sektoreko patronal osoak egindako itun hori balio gabea ote den epaituko da. Alegia, Euskal negoziazio kolektiboa Euskal Herrian egiteko gaitasuna dagoen edo ez dagoen. Bai, pauso kualitatiboa da, Espainiako sindikatuek eta patronalak bultzatzen duten estatalizazio prozesuan. Izan ere, demanda jarri dutenek eskatzen dutena da Euskal eragileek hainbat eduki negoziatzeko aukerarik ez izatea. Funtsean, birzentralizazioa lan harremanetara eramatea izango litzateke. Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako ostalaritzan 55.000 langile daude eta horietatik 6.500 kolektibitateen esparrukoak dira. Eskola, ospitale, enpresa eta barretako sukalde eta jangeletan beharrean daudenak.
denek galdu dezakete Euskal Itunen aterkiaren azpian egoteko eskubidea. Eta zer ekarriko luke horrek, ELA eta LABen arabera, soldata erdira murriztea, langile askorentzat. Espainian bai baitago kolektibitateen ituna egina dagoeneko. Abertzaleek salatu dute komisionesek eta UGTek liberatuen truke jo dutela epaitegitara. Eta asko jaurlaritzari elkarrizketa sozialerako maila desegiteko exijitu dute. Uste dutelako gutxiengo sindikala zuritzeko baizik ez duela balio mahai horrek. Sarreran aurreratu bezala, komisaldegian hildako Eladi Endiaieren heriotzaren urteurrena da gaur, eta omenaldia egin diote iruindarrek. Udaltzainek eraman zutenean konorterik gabe zegoen eta bihotz geldialdia ziltzen hortik ordu betera. Justizia aldarrikatzen segitzen dute herritarrek. Eta kiroletan, aurreko urteetako ibilbidearekin alderatuta, aurten Eibarrek dirdira gutxiagorekin ekin dio denboraldiari. Giltzarri diren jokalariak min hartuta daude, eta Jose Luis Mendilibarren taldeari puntuak eskuratzea kostatzen ari zaio. Egoeraren inguruan aritu ginen atzo, 11 telebistako Arrobia saioan. Berriako kazetari Imanol Magroren analisia ere bildu genuen bertan. Armagilen urrengo hitzordua bihar Zeltaren aurka izango da, Kopan. Lehiatilan ateratzen diren etekin ekonomikoak Galizan eta Portugalen izandako sutengatik kaltetutakoentzat izango dira. Euskal musikari egindako omenaldi ironikoa da ez dokiru euskal musikaren benetako istorioa antzezlana. Hoi bezain umoretsu dator Mikel Martinezek eta Patxo Telleriak osaturiko bikotea. Martxoan estreinatu zuten obra, baina oraindik hainbat hitzortu dituzte antzokietan. Asteon, Iruñean, Galdakaon eta Bilbon izango dira, eta haiekin hitz egiteko aukera izan dugu. Zinebi Bilboko dokumentalen eta film laburren nazioarteko jaialdiaren 59. edizioa aurkeztu dute gaur. Ernesto del Rio 18 urtez izan da jaialdiaren zuzendaria, eta azken edizioa izango du hau. Datorren edizioa berezia izango dela adierazi du Vanessa Fernandez urrengo edizioko zuzendariak. Jaialdiak 60 urte beteko baititu. EAT diskoa aurkezteko bira amaitzear daude Niña Coyote eta Chico Tornado. 80 kontzertutik gorako 2 urteko bira intentsua izan da, eta azkenetara iritsita atzera begira jarri da bikoa musika zuzenean saioan. Tekladua simulatzeko beste pedal bat sartu eta beste amplifikadore bat. Eta azkenean horrek soinua gehiago borobiltzen du, ez? Eta beste, ez dakit, beste puntu bat ematen dio, ez?